Aurten, azken urteotan bezala, Santa Isabelak zaintzaileak izatea nahiko genuke, eta horretarako eguneko zentroko eta eguneko harretako erabiltzaileentzako txutxutrena jasota izango da. Adinekoen gustokoak izango dian ekitaldiak, haientzako egokia dian ordutan jartzen saiatu geha, bai bertso saioa, bai mariatxillak, bai tapia taleturiaren emanaldia, besteak beste, bai. Eta, aurten, argazki izarren emanaldi berezi bat ere antolatu da. Santa Isabeletako argazki izarren diaporama baten emanaldia izangoa, 1984 eta 2024 urte artekoak, festa bezperan izangoa emanaldi hau, ekainaren 29an, arratsaldeko 7:00 Zutegi. Aurten, aurreko urteetan bezala, feriaguneko ordu lasaiak ere adostu ditu. Orduan, musika eta argi bizirik gabeko uneak izango dira, uztailaren 2 arratsaldeko 7:00 8:30 eta uztailaren 4 12:00 ordu bitara. Eta jai egitarauak bihar banatuko dira etxez etxe.